Gaur musikerria ospatzen dugu eta Tolosako musika talde gehienak parte hartzen dugu hemen, gaurko egunean. Kontzertuak toki desberdinak emanez, batzuk kale jira tokatu zaie, beste batzuiri kontzertu koskor batzuk ematea. Guri hemen Plaza Zarrean eta López Mendizabal plazan tokatu zaigu. Ni uste abesbatzak, Laskoen ikastoloko abesbatza, baita ere Odeiertz dabil, gu, akordio orkesta, musika eskolako hainbat talde, dultzainero, txarangak eta bar, luze bat. Herria girotzeko asmotan, pena da, gaurko eguraldi txarra daukagu eta ez digu asko laguntzen, baina saiatuko gea festa handi bat izatea Tolosan. Gero elkartuko gea zerkausin bazkaltzera talde guztiak eta horre giro polita sortzen da, bai abesten, dantzatzen eta bar. Musika saltzea herriari eta Tolosan movimiento kultural handia dagoela eta honta gabiltzan jende asko gaudela eta nolabait zabaldu eta girotu herria.